Kaixo eta ongi etorriak magazinera, gaur asteazkena da, ekainak 8 elkarrizketa interesgarria izanen dugu Iker Aranjuelo ikerlariarekin eta Gurutze Santxorekin, bera ingurumen hezkuntzako kidea da, eta airearen kutsadura ikertzeko egin duten proiektu berezi bat ezagutaraziko digute, baina hori baino lehen has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin, efemerideak. Ekainaren 8 zen 622. urtean, Muhamed, Islamaren profeta eta Arabiaren bateratzailea, hil zen 62 urte zituenean. Eta 1968ko ekainaren 8an AEB-tan James Earl Ray hartu zuten atxilo Martin Luther King erailtzeagatik. 1970an Abraham Maslow estatubatuar psikologoa hil zen. Eta urte batzuk beranduago 1983ko ekainaren 8an Manuel Olaizola Uztapide bertsolaria hil zen Ergoienen. Gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 8 da asteazkena. Hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Iruñako peinek partaidetza prozesu bat jarri dute abian beren etorkizuna diseinatzeko egungo testuingurura egokitzeko eta Iruñeko jai herrikoien ereduari buruzko hausnarketa bultzatzeko. Ollo konseilariak Maximo Sainz Plaza ieslari Nafarraren gorpuzkiak eman dizkie senitartekoei. Nafarroko gobernuak sutea erabiltzearen inguruko araudia aldatuko du iazko udan Eguaraseko ibarbidean gertatu zen moduko suteak saihesteko. EH Bilduk, PSN PSOEk eta geroa baik Arrotxapeako merkatarien ekimenari babesa eta baimenak kendu izana salatu dute. 400 persona baino gehiagok maniobrak egiten dituzte urtero foruzaingoak Zangozan dituen entrenamendu instalazioetan. Tuterako Reina Sofia ospitaleko ama aurran arloak bideo informatibo bat argitaratu du erditzearen arretari buruz. 36 programek osatzen dute Baluarte Fundazioaren eta Nafarroko Orkestra Sinfonikoaren 2022-2023 denboraldi berria. Hirigintza aldaketa batek Beloson trafiko antolatzeko seminario ondoko biribilgune berria eraikitzeko bidea erraztu du. Iruñeko udala bigarren prestakuntza inklusibo egiten du ostalaritzaren sektorean 15 persona gaitzeko. Gaztegunea foruen plazara itzuliko da San Ferminetan udalak aisialdi seguruako proposamenak egiten ditu 12 eta 17 urte bitarteko jendearentzat egokituta. Nafarroko 03 plataformak manifestazio antolatu du ekainaren 11an Elizondon. Leurzako aparkalekoan plaza online erreserbatzeko sistema paratu dute martxan. Goazen agendarekin. Gaur asteazkena ekainak 8. Euskaraz kalean ekimena egongo da Iturramako Asenjo pintorearen plazan, hiriko plazetan euskaraz jolasteko ekitaldiaren baitan, bortzetan. Eta 6etan katxiporreta ikuskizuna egonen da, kui izenpean, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxekin, Patxi Larrainzar ikastetxe publikoan izanen da. Eta sorgin txikia ipuin kontalaria Lur Usabiagaren eskutik Iruñeko Zibikanen 6etan. Liburu aurkezpena ere, Gladys del Estal, erailketa baten ikerketa antropologikoa, Carlos Irujo eta Txuri Oio antropologoek eskainiko dute hitzaldia, 7etan Labagunean. Euskal Irratiak 40 urte, liburuaren aurkezpena 8etan, Zaldiko Maldiko Kultur Elkartean. Hortzegunean ekainak 9, Euskaraz kalean ekimena egonen da Antoniutin, hiriko plazetan euskaraz jolasteko ekitaldiaren baitan txertatzen da eta bortzetan izanen da. Joseba Irazoki eta lagunek kontzertua eskainiko dute kantu eta hitza zikloaren baitan. Erraldoien txokoan izanen da 8etan. Sexualitatearen zirrikituak arakatuz tailerra bortzetan Labagunean.
eta 3 gau geruza poema liburuaren inguruko errezitaldia egonen da Katakraken. Gauaren geruza guztiak zeharkatzeko prest, poetaren ahotsa eta musikariaren gitarra. Soila edergarririk gabe. Amaia Lainon eta Xabi Strubel izanen dira errezitaldian, 7:00. Eta Zui Itsua liburuaren aurkezpena egonen da Karrikiri elkartean, Josu Jimenez Maia eta Tere Irastortzaren eskutik 7:30. Ostiralean ekainak 10, ipuin eroak eta Pontxaren jokoak ikuskizuna Jaione Urtasun ipuin kontalariarekin, Iturramako Zibiboxen arratsaldeko 6:00. Bolante baten istorioa dokumentala emango dute Launika Peñan, 7:30, Iñaki Alforja eta Eneko Etxeberriaren eskutik. Eta Tatxersen kontzertua Arrotxapeako jaigunean, 11:00 aurrera. Larun batean, 20 urte euskara biltzen lelopean, ospatuko dute euskararen eguna euskaldunon biltokian, Txantrean. 11:00 aurrentzako jolasak, musika, bazkaria, kantu eta dantzaldia Salvadorrekin, eta kontzertuak ere honen dira, Azkenatxa eta Arekan. Eta trikidantzen kontzertua Arrotxapeako jaigunean ere, 7:00 aurrera. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara, Lerroburu nagusian, maiatzeko beroak hilarren uzta murriztu du eta baba berdeei eta ziazerbari eragin die. Apirileko 5 graduen eta hilabete geroago izandako 30 graduen arteko kontrasteak azkartu egin du heldutasuna. Nafarroako 3 enpresa izozkailu nagusiak kanpaina salbatzean buru belarri dabiltza. Eta murrizketa gehiago nekazaritzako makinetan suteak saihesteko. Argazkian berriz, selektibitateko azterketak egiten diren geletako bat ageri da. Eta Lerroburuan, hasten da selektibitatea, ikasleen 4% gutxiagorekin. Beste bi berritan, Sánchez eta Feijóoren lehen aurrez aurrekoan distantzia nagusi. Eta Arantzadik uste du Etxebarrieta babesi gabe zegoela hil zutela. Eta Diario de Navarran Lerroburuan, altzairu eskasia dela eta Lizarraldean Nafarroko ubidea zabaldu behar da. Obraren emakiradunak exekuzio epe berriak eskatu dizkio gobernuari. Nazioarteko kojunturak karkar eta leringok tartei kalte eginen die. Argazkian ere selektibitatea egiten hainbat ikasle, eta izenburuan 10-3 ez dira selektibitatera iristen. Batxilergoko kribak atea itxi die selektibitate zaharrari, zeinaren frogak atzo hasi ziren. Eta beste albiste batean, 8 pertsona hil dira 3 hilabetean Nafarroan lan istripuetan. Sindikatuek ezbehar tasa geldiarazteko premiazko neurriak eskatu dizkiete Jaurlaritzari eta enpresei. Gara egunkarian Lerroburuan letra handietan, ezkutuko autopsiak baieztatzen du Guardia Zibilak errematatu zuela Etxebarrieta. Arantzadik eta EHUk egindako ikerketa baten arabera, bertsio ofiziala faltsua zen eta Guardia Zibilak Xabi Etxebarrieta bertatik bertara hil zuen. Argazkian, zenbait gazte selektibitatea egiteko frogetan eta izenburuan, 17.000 ikasle kirioak dantzan selektibitatea dela eta. Beste berri batzuetan berriz, PSOEren proxenetismoaren aurkako lege proposamena aurrera doa PPren babesarekin. Eta sarek espetxeetako blokeoa salatu du. Azkenik, 2011tik langile bakoitzak 6.138 euro galdu ditu batez beste. Berria egunkarian, euskararen marka aztertu dute, irudia positiboa du, baina presentzia apala. EHUren nik taldearen ikerketak hizkuntzari buruzko iruditeriaren ari ilunak azaleratu ditu. Herritar gehienak balio honekin lotzen dute euskara, baina ez du ondorio bera erabileran edo ikasketa bultzatzerakoan. Eta lanpostu publikoen profilak errespetatzeko eskatu du horren harira Euskalgintzaren kontseiluak.
Argazkian berriz, arabar bertsolariak eta izenburuan, Europako txapela helburu. Arabako bertsolari txapelketako finala jokatuko dute larun batean. Gasteizko Europa Biltzar etxean egingo dute lehen aldiz. Eta beste berri batean, Europako Batasunak kargagailu unibertsala ezarriko du. Europar Batasunako 27 estatuek egin dute akordioaren alde. 2024ko udazkenetik aurrera fabrikatzailek USB-C motako tresna bakarra egin beharko dute aparailu gehienentzat. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Berri nagusian, Josefina Lamberto zendu da, mugimendu memorialistikoko militante sutsua. Marabillasen aizpa, Vicenteren alaba, mugimendu memorialistikoko militante sutsua, bizimodu gogorra egokitu zaion emakume xamurra. Josefina Lamberto Ioldi atzo zendu zen, Iruñeko Miserikordia etxean, 93 urte zituela. Azken urteak errepresio frankistaren salaketa 4 haizetara zabaltzen joetake jardun du. Paris 375 jatetxe solidarioan voluntario lanetan ere aritu da. Beste bi albistetan, migratuen kolektiboek kalean eginen dute lo gaur. Eta azkenik, Euskal Irratien inguruko mahai ingurua eginen da Zaldiko Maldiko elkartean. Gaurko eta biharko eguraldia, fronte ahul batek zeharkatuko du lurraldea eta hodeiak gailenduko dira. Zerua lainotuta egongo da gaur batez ere ipar partean eta bertan han-hemenka euri pixka bat egin dezake. Hegoaldean aldiz, hodei geruza ez da hain trinkoa izango eta apenas bustiko du. Goizean haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta arratsaldean kostaldean eta barnealdean bizi ibiliko da, batez ere Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak koska pare bat jaitsi eta oro har 20-22 gradu artean geldituko dira eta hegoaldean zertxo bait altuagoak izango dira. Bihar arratsaldeko hodeitza arindu eta ostarteak gailenduz joango dira. Goizean aldiz zerua lainotuta egongo da, batez ere ipar partean, eta oraindik han-hemenka euri pixka bat egin dezake. Hala baina, eguerdirako hodeitza saretuz joango da, eta arratsaldean giro eguzkitsua geldituko da. Haizea iparraldetik eta Ebro ibarrean ziertzoa ibiliko da. Temperaturan ez da gora bera handirik espero aurreko eguneko balioekin alderatuta. Eta arratsalde honetan bi gonbidatu ditugu, hain zuzen ere lorontziak eta airaren kutsadura izen horren azpian edo egin duten ikerketa parte hartzaile baten inguruan solasteko. Haiek Gurutze Santxo, Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako taldeko kidea da, eta bertzetik Iker Aranjuelo, Nafarroako Agrobioteknologia Institutoko ikerlaria, zesikeko kidea ere bai. Eta, honnat etorri dira, arratsalde honetan gurekin solastera, beraz, mil esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Hain zuzen ere egin duzue, aipatu dugun, ikerketa bitxi hori, ez? Lorontziak erabiliz, landareak erabiliz, aztertzeko, ez? Zer mozko den Iruñako airearen kutsadura. Guruzun, nola izan da iniziatiba hau, zer bilatzen zenuten? Hori da, ekimen hau herritar zientziaren barneko ekimen bat da. Zer da herritar zientzia? Azken finean, herritarren parte hartzea, zientzia ikerketa batean laguntzeko, ez? Ez da egiten dugun lehenbiziko herritar zientzia ekimena, lehenago ere egin izan ditugu, hegaztiekin eta beste hainbat gauzekin. Eta oraingoan Ikerrek proposatu zigun airearen kalitatea neurtzeko herritarren partaidetza eskatzea, eta baiezkoa eman genuen, oso ekimen polita iruditzen zitzaigulako, herritarren parte hartze horrekin iruditzen zaigulako nolabait ere ingurumen hezkuntza sustatzeko modu bat dela ere. Pixket goiti beiti nola funtzionatzen du ekimen honek? Egin genuen deialdi ireki bat, Iruñako herritar guztiei, urtarrilean nonbait, eta etorri ziren lehenbiziko saio horretara, azaldu zitzaien zertan zetzan ekimen hau,
banatu zitzaion bakoitzari lorontzi bat, landare batekin, azaldu zitzaien nola zaindu behar zuten 2 hilabetetan zehar, gero apirilaren bukaeran edo, bueltan ekarri zuten, laginak hartu zituzten hortik eta Ikerrek eraman zituen ja laborategira, eta heldu den asteazkenean, hilak 15, arratsaldeko 7etan, Ingurumen Hezkuntzako Museoan, maitza horien berri izateko aukera izanen dugu, bai parte hartu zutenek eta bai edozein hiritarrek ere. Nola funtzionatzen du, nola da kontu hau, nola egiten da landare batekin neurtu airearen kutsadura, nola da posible, landare batek hartzen ditu airean dauden partikulak? Bai, hori da, azkenean, bolondresen artean, bilatu genuen hori, ahalik eta, etorri zirenak, eman genien mazeta bat landarearekin, bolondresak jarri zuten bere balkoitan eta terrazatan, eta bultek esan bezala 2 hilabete ondu zen, da orduan gertatzen da. Kasu honetan batez ere kutsadura iturriak kotxeak dira, hemen industria gutxiago dago, eta orduan kotxeak emititzen dituzte partikulak eta egan haitzen dira. Orduan azkenean geratzen dira edozein gauzaren gainean eta kasu honetan landaren gainean. Orduan 2 hilabete horietan partikulak egondo dira airean, batzuk erori dira landarean, eta orduan guk egiten duguna da laborategian, ICP masaz deritzen aparato batekin, analiziak egin jakiteko batak beste metal astunen eta beste elementuen kantitatean neurtu. Orduan helburua da, datu guzti horiekin izatean nola baiteko Iruñeko aire kalitatearen mapa bat. Beraz, afera kontua ez da landarek xurgatzen dituztela partikulak, gelditzen direla landare gainean. Gertatu daiteke batzutan hori azkenean batez ere euria egiten duenean kutsaro hori airetik desagertzen dela esan genezake eta euriak eramaten du lurrera. Eta lurretik landareak hartzen du behar duena eta ez duena behar agian, ezin du diskriminatu nik nitrogena nahi dut eta beruna ez dut nahi. Gerta daiteke ere, segun eta ze mailatan dauden metal horiek lurrean, landareak hartzea ere. Bi jator izan daitezke, bino nagusina da airean dagoena. Zer gurutze zergatik hautatu zenuten proiektu hau, kezka berezia zenuten ere airearen kutsadurarekin, nik uste onditzetan pixkat gai ezkutua izaten da, ez dugu ezagutzen, beti zehobiarekin gaude, baina hirietan ere badago airearen kutsadura, horrekin bazenuten nolabaiteko ardura bat. Bai, nolabait ere tradizionalki airearen kutsadura oso lotuta egon da industria guneetara eta industria jarduetara. Baina gaur egun eta batez ere hirietatik industriak kanpokalderun joan diren heinean, pentsatzen dugu agian airea garbiago dagoela edo, baina mugikortasunak batez ere ez autoz mugitzeak horrek kutsadura dakar eta hori da gaur egun hirietako aire kalitatearen adierazle nagusia edo kutsatzaile nagusia. Orduan hori ikusarazi nahi genuen. Eta holako aukera bat iruditu zitzaigun polita, ze azken finean ez da hitzaldi bat eta horra agertzen den, baizik eta herritarrak parte hartzaile egiten dituzu zuzenean prozesu batean zehar, ez da egun bakar bat baizik eta prozesu bat, hartu behar dute ardura bat, eta hori izaten da lehenbiziko pausoa, nolabait jendea inplikatzen hasteko, kezkatzen, arduratzen, interesatzen, eta egia esan oso harrera ona izan du ekimenak, 25, 30 bat landare inguru banatu genituen, gero pentsatu genuen, zenbat etorreko zaizkigu bueltan, eta denak etorreko zaizkigu bueltan, pare bat edo pixka bat ezakit lehorregiak edo bustiegiak, baina orokorrean laginak egiteko moduan bai. Bale, ez dira denak hil, beraz? Ez, inondik inora eta gainera bueltatu dira. Pentsatzen dut ere hartu zituenak baduela nolabaiteko ardura. Bai, baina, bueno. Nik ez nuen hartuko niri itzen zaizkit landare guztiak. Iker, ez dakit maitzak ja baditugun, ez dakit zerbait begiratu ahal izan duzuen, hain zuzen ere 15ean eginen duzue horren inguruko jardunaldi hori, azaltzeko dena, zerbait ez dakit arduratzen aldi guztun. Bai, de hecho, atzo jaso nituen emaitzak, horren denbora gehiagitu izan bitzeko, baina, hola datu altuenak ikusi ditugu, espero zitzekin bezala erdialdean, Navarra etorbidean, Nafarroako etorbidean, Konde Olibeto, Sanduzelain ere, azkenean trafiko asko sartzen da Iruñerrian bertatik. Batez ere, 2 puntu horiek Iturraman ere, nahiko balore altuak hartu genitun. Eta gero basuenak, Mendillorrin eta gero
Errotxapeako etxe batean ere. Orduan, ideia da, berak esan bezala datorren asteko saio horretan, ez joan eta klase magistral bat eman, ez? Da, bolondresekin pixkat eztabaidatu, datu hauek dira, ze uste duzue, arrazoia zein izan daiteke, azkenean saiatuko gara identifikatzen hori ze faktorek eragiten duten, gure esku zer dagoen, badago zerbait gure esku hori maila hori jesteko, pixkat debate hori eta horri buruzko pentsamendu bat ematen saiatuko gara. Beraz, ikusten dena da, Iruñan dela diferentziatua, ez? Hau da, seguraski Iruñak badu hartuta globalki kutsadura maila bat, baina hiriaren barnean, ez? Badire eremu batzuk bertzak baino kaltegarriagoak. Hala ere, ez dakit erran daiteken Iruña bere osotasunean hiria zer moduz dako? Ranking batean jarriko bagenu, Iruñan ongi bizi gara edo nola gaude? Datuak ez dira txarrak. Iruñak badauzka 3 estazio meteorologiko, bat dago Avenida Zaragoza etorbidean, beste Iturraman eta hirugarren ezak non dagoen, eta datu horiek daude eskuragarri. Zuk sartzaitezke udaletxeko edo Nafar Gobernuko web orrian eta ikusi ze kutsadura maila duzun. Pasa horietan dauden parametroak dira oxido, nitrogeno, partikulak eta beste zenbait metal astunak ez dira ikertzen. Orduan, parametro horiek ikusita, Nafar Gobernuak ikustarazten dituenak, datuak ez dira txarrak. Oro har da, aire kalitatea ona da. Gauza da hori, esan dugun bezala agian, segonetan mugitzen garen ez hain ona. Txarrare ez, eta gero nik bere esaten dute ez, txarra edo ona, alderatzen baduzu, Beijing, Mexiko DF edo Bangladesekin hemen gaude, mendian, ez? Badago ikerketa bat 2019 urtekoa, nun ikertzen zuten Europa mailan 800-900 hiritan zer kalitate zegoen eta zer egin zuen aire kalitateak eta kutsadurak heriotzetan. Eta Iruñaren kasuan 2019an kutsadaurarekin erlazionatutako hildakoak izan ziren 54 eta 100 arteko pertsona ziren. Orduan asko gutxi da, eta bergo beste txosten bat irakurri dut, ikertzen zuena 2019an kutsaduraren ondorioz mundu mailan hildakoak ziren 9 milioi. Eta informe horretan ere esaten du, COVID hasi zenetik, informe horren arabera mundu mailan 6 milioi pertsona hil dira. Orduan asko gutxi da. Iruñaren kasuan, ez dut esan honi asko gutxi den, ze 54 arteko pertsona hil dira kutsaduren ondorioz. Zuri tokatu zaizu ondoan norbait, orduan nik ez dut, alderatzen baduzu beste hiriekin ez da asko, aire kalitate ona da. Bere eraginak ere baditu. Edo zein kasuetan, gero, badakit mundu mailan, aztertzen dienean datu horiek, eta badire, hoixen, zuk erran duzuna, 9 milioi hildako estimatzen dire urtean, zifra ikaragarri potoloa da. Baina gero hor barnean ere egiten dire bereizketak, ez? Gauza bat da, adibidez, trafikoarengatik eta ateratako kutsadurarengatik, eta bertze kausa nagusietako bat, ez? Hemen agian ez dena aztertzen da, etxe barnean, ez? Erregai, biomasa erretzeagatik eta hidrokarburoak erretzeagatik eta horrengatik, ez? Sortzen den kutsadura etxe barnean, ez? Hainbeste ez dut irakurri, seguru azkenean eragina duela. Horren antzeko zerbait irakurri nuen ere ikerketa bat egintzan estatu mailan eta bereziki Barcelona eta Madriden. Ikusi eskolak, aurren eskolan inguruan zegoen kutsadura maila. Eta ikusten goizaldean, 8:00 10 aldera, kotxez hurbiltzen zarenean, oxido nitrogeno mailak igotzen dira. Eta gero jaisten dira. Eta gero ere, zegoen hauek ikerketa honetan ikusten zen, auzo hauetan, trafiko asko daudenak eta eskolak dauden leku hauetan, kutsadura ere gelatan sartzen dela. Pentsa genezake, etxeetan, bai kanpotik datorrelako edo agian segun eta ze sistema daukazu,
Ni gaur egun ustu batez ere da kanpotik datorren kutsadura dela. Eta nik esan duten datu hauek 9 milioi batez ere dira, hori India da, eta Beijing ere, India da desastre bat, eta hor da arazoa jende pilaketa. Jendea pilatzen denean, ja hasten dira normalki arazoak sortzen. Eta han ere daukaten industria maila, energia iturburuak ere dira oso kutsakorrak, ikatza asko erabiltzen da. Eta hori, batez ere dira zonalde horietan gehien bat, eta gero Mexiko DF eta horrelako hiriburutan konzentratzen da. Kalte handienak, arazoa da jende pila bizi dela hor. Gurutze, badakit medikoa ez zarela, baina pentsatzen dutenek gure osasunean, erraten ari garen bezala, eragin egundokoa duela. Gutxo gora bera nola eragiten digonek, ez dakit ez? Pentsatzen dut biriketako gaixotasunetan edo halakoetan, ez da? Azken finean beti gizarte talde saugarrienei eragiten die, bai kutsadura, berdin zait izan airearen kutsadura edo uraren kutsadura, eta hor baditugu, zahartzaroan sartua dagoen populazioa, haur txikiak jaio berriak, gero gaixotasun larriak kronikoak dituztenak, eta barrez. Eta Ikerrek aipatzen zuenean gutxi edo asko den, nik uste dut interesgarriena ez dela jakitea asko ala gutxi den, baizik eta joera bat ikustea, eta kopurua handia edo txikia izanik ere, iturburua zein den jakitea, eta horren aurrean zehozer egin dezakegun. Ze kasu honetan adibidez esan dugu, hemen ikertzen ari dena, batez ere trafikoari lotutako kutsadura da. Eta hori da trafikoaren ondorio bat, baina beste ondorio bat ere izan daiteke zarata. Azkenean, Iruñeko zarataren mapa edo zarata kutsadura akustikoaren mapa ere erabat lotuta dago trafikoarekin, eta horrek ere eragina dauka gure osasunean. Orduan, joaten garenean faktore bat baino gehiago pilatzen, ez airea dela, zarata dela, beste batetik elikadura izan daitekeela, bizimodua dela, azkenean gutxi hori bilakatu daiteke beste faktore arriskutsuago batean, ez? Eta pixka bat hori joera ikustea eta iturburua zein den eta zer egin dezakegun, eta argi dago autoak murriztea eragiten duela airearen kalitatea hobetzea, baina airea, zaratan, klima aldaketan hainbat onura ditu horrek, ez? Ordan, horretan ere aurrera pausoak emateko, hiritarren aldetik lortzen baditugu olako ekimenetan parte hartzea, uste dugu sentsibilizaziorako izan daitekeela aukera polit bat. Zagita ados egongo zaren erekin Gurutze, batzutan badut sentsazioa badagoela paralelismo bat edo simetria bat, hau da, gizakien osasunean kalteak eragiten dituen horrek berak eragiten dituela normalki naturan, ingurumenean edo ere bai kalteak, ez? Hemen airearen kutsadura sortzen duen horrek berak, ez? Ere bai sortzen du aldaketa klimatikoa, eta ez dakit, ez? Hori nik uste nolabait ere dependentzia hori edo batzutan erraten den ekodependentzia hori, ez? Ez dago inolako zalantzarik, zuk aipatu zugunean lehen etxe barruan, ez? Hori zu egituten etxetan, eta azken finean planeta bera gure etxea da. Gure etxea kutsatua badago, gure etxea gaixori baldin badago, ez? Maila txikian edo maila handiago batean, gu ere gaixotzen gara. Orduan, gure etxea zaindu behar dugu, baina maila guztietan gure etxe txikia, gure herria, gure herrialdea, eta azken finean hori da. Batzuk erraten duten bezala gu ere ingurua gara, beti erraten dugu ez, inguratzen diguna, baina gu ere gara, batzuk erraten dute medio ambiente, medio humanos, ez? Hori da, gu ere parte gara, ez? Ez gaude kanpo, ez dugu deus menperatzen, barne gaude, eta edozein mugimenduk guregan eragina dauka, zalantzari gabe. Iker, lehenago ez dugu aipatu gainera, ze elementu mota egoten dira erran edut. Denek pentsatuko dugu, airearen kutsadura, ze hobia izango da. Hala da, ze elementu egoten dira airean? Ikertzen direnak batez ere hori estazioetan dira oxio nitrogenoak, azufrea, ozonoa, partikulak, 10 mikratakoak, 2,5 mikratakoak, nagusik horiek. Eta guk egiten duguna horietaz gain, metalastunak, edo metalak, ez? Beruna, bornia, zinka, kadmioa eta horrelakoak. Hauek nagusiki, kasu honetan kotxeak eragindakoak dira. Bai balaztatzean, bai motorrak, horiek dira hori beste artean nagusiki airera isurtzen dituenak kotxeak.
Osea, denak ez dira ateratzen tubo eskabetik, baizik eta marruskaduratik, eta bar. Horrek nahi du bizikleta batek ere botako dituela. Sistema guztiz garbirik ez dago, bai, hala da. Kantitate gutxiagoan, bino bai. Eskala ikusi beharko zen edo zein kasutan. Bueno, bukatzeko ez dakit galdetu nahi nizuen, hain zuzen ere, hemen kausak ikusten dugu trafikoa, kotxen ibilgailuen trafikoa dela kausa nagusietakoa, ez? Ez dakit, ze neurri pentsatzen alditugu guzti honetan aldaketak sortzeko, ez? Pixketa airea garbitzeko. Bueno, nik uste kasu honetan, mugikortasunaren kasuan denok nahiko argi ditugula ze neurri ez, eta prebentzio neurriak dira ez. Eta lehenengo prebentzio neurria da, autoa hartu behar ez denean ez hartzea. Ez da beharrezkoa autoa hartzea erosketak egitera joateko, ez dakit nora auzoan baldin badugu denda bat eta oinez joan bagaitezke ez. Distantzia txikietan oinez edo eta bizikletan mugitu eta saiestu behar da autoaren erabilera, garraio publikoa ere hor daukagu, Iruñatik, Iruñerritik mugitzeko edo hortik kanpo. Eta hori ez, batetik norbanakoen neurriak, baina bestetik ere administrazioak beti bezala bere erantzunkizuna ere hor badu ez, garraio publikoa errazten, ordutegiak direla, ibilbideak direla, bizikletendako bideak ere errazten, seguroak, oinezkoentzako ere, eta horretarako autoen trafikoa kendu behar da edo gutxitu. Eta, nik uste dut azkeneko neurria izango litzatekeela auto elektrikoa, baina hori azkeneko neurri bezala eta ezinbestekoa denean soilik. Eta gainera honek, lehen aipatzen genuen ez du bakarrik ez, eragina airearen kutsaduran, baizik eta bertzen 1000 eta bat gauzetan, zaratan aldaketa klimatikoarekin, eta kontrakoa baita ere ez, azkenean kotxean joan behar, baina temazara bizikletan edo oinez, ez zarari bakarrik airea garbitzen, baizik eta zure osasuna ere, hobetzen, zer gero denak joaten gara gimnasiora eta lanera kotxean. Hori da, gimnasioa daukagunean, hor kalean, ez? Eta badago beste faktore bat gutxitan aipatzen dena eta espazio publikoarena da. Auto pribatuek zenbat espazio publiko betetzen duten bai erabiltzen ari ditugunean eta bai aparkatuta daudenean. Eta hori azkenean denon espazioa kentzen du. Jostatzeko espazioa, paseatzeko espazioa, kalean besterik gabe lasai egoteko espazioa, segurtasunak kentzen du, kalean egotekoa ere autoaren presentziak. Polemiketan sartu gabe gurutze, Madrid zentral moduko zerbait eredugarria izaten da, gure hiria berpentsatzeko? Izan daiteke, egia esan Madrid eta Iruña oso desberdinak dira eta neurriak pentsatu behar dira, baina argi dago mugikortasunaren aferan lan handia dagoela eta denok daukagula irabazteko, zenik beti esaten dut, oinezkoak denok gara. Oinezkoak denok gara, denok. Eta autoan da biltzanak, baina ez gara denok hor sartzen gara, beste bat privilegioak dituzten batzuengan, edo gutxiengo batengan, edo perfil zehatz batean, baina oinezkoak denok gara. Hortxeen, erran bezala, ikerketa interesgarri hau, herritarren partaidetzarekin, 15ean Iker Aranjuelo eta Gurutze Santxorekin, horreginen duzue parte hartze hau eta guzti hau pixket sakontasun gehiagorekin jorratu. Erraten zenuen bezala Iker txaparik eman gabe, baizik eta ez herritarrak ere hortan inplikatuz. Hemen utziko dugu eta hortxen hitzordua 15ean, mi esker handitz gurean egoteagatik. Mi esker zuei. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Eguesibarko udalak Sarrigurengo kirol hirian erabilitako korrika zinten enkantea egingo du. Hau da, Eguesibarko udalaren 14 korrika zinten salmenta egingo da. Sarrigurengo kirol hiriko muskulu gelatik kendu direnak. Beraz, korrika egiteko zinta erabiliak dira. Baita ere, herritako jaiak itzuli direnez, Boi Ibengo jaibusa ere itzuli da. Asko konezkero jakinen dutenez istripuak eta arrisku portaerak prebenitzeko autobusa da. Ibarreko herrietako eta hurbil dauden beste herri batzuetako festak
ospatzen diren bitartean erabiliko dena. Eta Eguesibarko udaleko gizarte zerbitzuen arloak hainbat jarduera egin ditu maiatzean eta ekainean hezkuntza berdea ardatz hartuta, ingurumenaren mundu eguna ospatuz, gure planetaren babesaz kontzientziatzeko eta aurrek espazio publikoa berreskuratzea helburu duen ekimen batean. Azkenik, jai hauetan indarkeria sexistarik gabeko informazio gunea egongo da Eguesibarren. Eraso sexisten aurrean prebentzioaren eta jarduketa erantzunearen arloan sentsibilizatzeko informazio puntu bat fazeko gazte programako hezitzaileek bailarako herritarrek hobekien ezagutzen dituztenek eta Eguesibarko udaleko berdintasun arloak zaindutakoa izanen da. Eta Iruñean gaztegunea Foruen plazara itzuliko da Sanferminetan. Udalak aisialdi segururako proposamenak egin ditu 12 eta 17 urte bitarteko jendearentzat egokituak. Uztailaren 7tik 14ra, 7etatik 10ak eta 45 tailerrak, masterclassak, puzgarriak, DJak eta gazteak beren kidetzat egindako emanaldiak egongo dira. Horrez gain, entzierroioko pasean zozketetarako izen emateak gaurtik ostiral arte egin ahal izango dira. Iruña.es webgunean eta 010 telefonoan. Iruñeko udalak 175 pase bikoitz zozketatuko ditu San Fermin eguneko 6tik 13ra. Baita ere, udalak Next Generation EU funtsekin finantzatu nahi ditu Arantzadi kirol gunearen eta Salesiar zentroko komunitarioaren birgaitzea. Gobernu batzordeak 5,4 milioi euroko aurrekontua duten proiektu horietarako eskaerak onartu ditu. Eta azkenik, udalak bigarren prestakuntza inklusiboa egin du ostalaritzaren sektorean 15 pertsona gaitzeko. Nafarroako enplegu zerbitzuarekin lankidetzan egin du. Herritarren gaietarako batzordea ostalaritzako udal prestakuntza zentroa hurbildu da gaur goizean, Fiteroko monasterioa kalean. Hauxen dena gaurkoz magazinean asteazken honetan, bihar ere hortzeguna hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.